Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan aurrera jarraitzen dugu beste egun bat ere. Urtarriak 25 dugu gaurkoan, asteazkena. Arratsaldeon zuri ere, Maria. Arratsaldeon, Larraitz. Zer moduz hasi duzu gaurko eguna? Hortxe, ez, bileraz beteta eta, asteak dagoeneko aurrera jarraitzen du, ezta? Beraz, egin dugu erdia. Bai, asteburutik gertuago gabiltza, ezta? Hori da, orduan pozik. Oso, gaurkoan zer dugu, elkarrizketa polita, ez? Interesgarria eta originala. Hori da, Maia Elizagoien, beste behin ere Xaloan egon zen, Elizondotik datorren ipuin kontalaria edukiko dugu gaurkoan gure lehenengo elkarrizketan, eta gainera, esango dugu hilabetean behin gutxi gora bera hemen izango dugula Amaia, batzutan kitarraz lagundurik bestetan ez, eta gaurkoan ere ipuin berri bat kontatuko digu. Ea, ze kontatzen dugu. Hori da. Mundu mailako 16. mendeko bi efemeride gaurkoan hasteko, 1554. urtearen urtarrilak 25ean Sao Paulo hiria sortu zen Brasilen, eta 1575ean Luanda Angolako hiriburua sortu zuen Paulo Dias de Novais esploratzaile portugaldarrak. 1989 urteko urtarrilaren 25 batean Richter eskalan 6ko indarra zuen lurrikara batek 1000 hildako baino gehiago utzi zituen Kolonbian, eta 2005 urtean 215 hildako Indiako tenplu batean egondako jende pilaketa batean. Eta hauexek dira gaurko urtarrilak 25eko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Maria, arratsaldeon Larraitz, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun titular nagusiak. Asteazken honetako berriekin hasteko euskararen plan estrategikoa hizpide dugu. Gaur bertan onartuko da Nafarroan euskararen plan estrategikoa. Ana Oio herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilariak plana parlamentuan aurkeztu du. Bertzalde, Nafarroako parlamentua indarkeria matxistaren planaren alde agertu da. Guztira, 22,5 milioi euro inbertituko ditu, hainbat proiektutan beti ere indarkeriaren aurka lanean jarraitzeko. Nafarroak 130 gehitu du turismorako jarritako aurrekontua. Uxue Barkos lehendakariak Fiturren, hau da nazioarteko turismo azokan, nabarmendu du kulturaldetik adimentsua, iraunkorra, irekia eta inklusiboa den lurraldearen aldeko apostua eginen duela. Iruñan bertan, udalak auzoplanaren lehen fasearen balantzaren aurkezpena egin du, eta iraian aurreikusitako proiektuen 82,6 bete du. Guztira, 30 lan baino gehiago egin dira. Helburua kalitate urbanoa hobetzea. Eta kiroletan hoberenak atletikekin hitzarmena sinatu berri du. Nafarroan guztira 6 dira itupeko taldeak. Eta albisteekin bukatzeko Iruñerriko jardunaldi feministak eginen dituzte otsailaren 4an. Bertan, Iruñerriko mugimendu feministaren diagnostikoa eginen da eta koordinazio tresnak landuko dituzte. Eta egunero bezala aurrera jarrai dezagun egunkarietako azalekin, zer dio gaurko dire Navarrak, Maria? Hezkuntza gaiak errepasoarekin hasteko, goikaldeko lerroburuan gaur, beste 56 ikastetxe Nafar jardunaldi jarraira batu dira. Beste 8 ikastetxek ordutegi moldagarria hautatu dute hurrengo ikasturterako, hau da 2 arratsalde libre izatea, suposatuko du horrek, klaustroek, eskola kontseiluek edo familiek ez zuten aldaketa babestu beste 27 ikastetxetan. Eta barnekaldean informazio gehiago daukagu gai honen inguruan eta baita ikastetxe guztien eta haien eskola orduen zerrendak ere. Gaurko azaleko irudi horretan erdikaldekoan odol emaileak behar dira, halaxe dio titularrak, Adonak Nafarroako erreserben egoera larriaz ohartarazi egin du eta irudian ikus dezakegu Nafarroako odol bankuaren autobusa odol ateratzeak egiten artxiboko irudi batean.
Eta bukatzeko Nafarroa enpresen iesen buruan, 130 konpainia dira beste komunitate batzuetara trasladatu direnak, bai zerga kontuak direla eta baita erregulazio kontuengatik ere. Eta hezkuntza kontuak protagonista nagusi Diario de Noticias egunkariko lerroburuan ere, 51 ikastetxek jardunaldi jarraian egotea hautatu dute. Orain arte, 14 ikastetxek eskaintzen zuten aukera hau eta atzo amaitu egin zen bozkaketa hau. 8 zentruk jardunaldi malgua izanen dute hemendik aurrera ere. Beste lerroburu batean nabarmenduta ere erdialdean, azalaren erdialdean, fiskaltzak helegitea jarri du osasuna delitu fiskalagatik inputatzeko. Eta bukatzeko gaurko argazki nagusiari dagokionez, honelaxe izendatu dute argazkia trantsizioaren biktimak. 40 urte bete dira ultraeskuindar talde batek 5 abokatu laborista hil zituela. Eta irudian hortxe ikusi dezakegu gizon bat, ageri da lore sorta bat jarriz biktimen oroimenean. Politika kontuak gaurko Gara egunkariaren azalean, PNVk eta PSek epe aukeratu dute bazkide lantaldea osatzeko. Otsailean abiatuko dira batzordeak eta EAJak eta PSek Elkarrekin Podemosekin batera autogobernu lantaldea eta memoria eta bizikidetzaren lantaldea sortzea bozkatuko dute bihar bertan. Azaleko irudian Kataluniako politika kontuak, Puigdemont ageri da Europako Parlamentuan hortxe argazkian erreferendumarekin konprometitu baita Europaren aurrean. Junkerasekin eta Romebakekin batera Kataluniako erreferendumaren inguruko azalpenak eman zituzten. Politika kontu gehiago amaitzeko azalaren bekaldean Auzitegi Gorenak Brexita parlamentura eramaten derrigortu du May. Eta goikaldean, azalaren goikaldean, Peperen esku dagoen CSNek du Garoñaren irekieraren giltza. Eta berria egunkariko lerroburu nagusiak ere Kataluniako kontuak gaurkoan, beste aldera ez begiratzeko eskaera egin dio Kataluniak Europari. Engaiatzeko eskatu dio Kataluniako gobernuak Europari, jokoan dagoena ez da independentzia, demokrazia baizik, ezin ditu begiak itxi, bere sinesgarritasuna ere jokoan baitago. Eta galdeketa egingo dela berretsi egin dute. Argazki nagusian hortxe ikusi ditzakegu Junqueras, Puigdemont eta Romera. Horretaz gain ere albiste gehiago badauzkagu, beko aldean argazki handi batez ere lagunduta, Kirmen Uribe idazleari egiten dion elkarrizketa daukagu, eta bere adierazpen batzuek hauxe diote, ni hemen nago gizartean eragiteko. Eta beste albiste bat nabarmenduko dugu, nazioarteko politikaren ingurukoa, izan ere Auzitegi Gorenak parlamentuaren gain utzi du Brexitaz erabakitzea. Eta Euskal Herria Irratiko agerkaria errepasoari amaiera emateko. LGTBI zentroa martxan jartzeko lizitazioa emateko geratu da. Iruñeko udalak prozedura berria martxan jarriko du. Iruñerriko jardunaldi feministak eginen dituzte otsailaren 4an. Eta beste bi albiste bukatzeko, batetik hitzarmen ekonomikoaz mahai ingurua izanen da, eta bestalde batetik indarkeria matxistaren planaren alde agertu da parlamentua. Jarraian gaurko urtarrilak 25 asteazkenerako Iruñerriko agenda. Ipuin kontalaria gazteleraz, Las zapatillas azules gaur arratsaldeko 6etan Zibikanen narratzailea Leire Arraiza izango da eta 4 urtetik gorako umeei zuzendutako ipuin kontalaria izango da. Hitzaldia gazteleraz posible da gatazkarik gabeko teknologia lortzea, ingurumen heziketarako museoaren iraunkortasunaren gelan gaur arratsaldeko 7etan. Iruñea musika ekintza zikloa gaur kontzertua eskainiko dute Kondestable jauregian arratsaldeko 7:30. Arituko dira Anel Lore Ugarte oboearekin, Patricia Tavira fagotarekin eta Antonio Parrado klarinetearekin.
Poesia topaketa Nafarroako Ateneoan. Poesia berria Angel Urrutia gaur arratsaldeko 7:00 Nafarroako Ateneoan. Nafarroako Goi Mailako Kontserbatorioko Orkestra Sinfonikoaren kontzertua gaur asteazkena arratsaldeko 7:00 Kontserbatorioko Fernando Rematxa auditorioan. Dirurik gabe trukatzeko merkatu txikia ingurumen heziketarako museoaren iraunkortasunaren gelan. Urtarrilaren 23an hasita 27 arte luzatuko den ekimena. Amaiur azken gaztelua erakusketa Kondestable Jauregiko Zibiboxean. Otsailaren 4 arte luzatuko den erakusketa. Doako sarrera. Eta baditugu ere asteari eta asteburuari begirako proposamen batzuk ere gure gaurko agendan. Ipuin kontalaria Marianelaren istorio magikoak Maitane Perezen eskutik. Bihar osteguna urtarrilak 26 arratsaldeko 6etan Atarrebiako kulturretxean. Sarrera doakoa da, baina gonbidapena saioa hasi aurretik 10 minutu lehenago hartu behar da. Ostegun gauean The Zombie Kids eta DJ gonbidatua zentralen. Ostegunean esan bezala, gaueko 11etan izanen da Zentral Cafe Antzokian. Zentraleko webgunean daude sarrerak salgai. Iban Ferreiroren kontzertua ostiralean urtarrilak 27 gaueko 9:30 Zentral Cafe Antzokian. Prezioa aldez aurretik 22 euro gehi gastuak. Zentraleko webgunean salgai. Aurrentzako antzerkia asteburu honetan burutik jota antzezlana Trokolo teatrorekin. Larunbatean, urtarrilak 28 bi saio eginen dituzte, bata eguerdiko 12etan, arratsaldeko 7:30 bestea Sanduzelaiko Zibiboxean. Eguneroko agendaren proposamenak ikusi eta gero goazen orain udalerrietako albisteak zeintzuk diren aztertzera. Urtarrilak 25 dugu gaurkoan, asteazkena ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasiko gara egunero bezala, auzoetan jarduteko planaren lehenengo fasearen aurrekontuaren 182,6 bete du udalak. 1,39 milioi euro hiri osoan egindako 30-tik gora egindako jarduketetan. 4 hilabetetan ia 2,3 milioi gehiago inbertitu dira azpiegituretan eta lan osagarrietan beste inbertsio programa batzuen bidez. Auzoetako dinamika zerbitzuei zuzendutako diru laguntza banatuko du Iruñeko udalak, 300.000 eurotik gorako laguntza izanen da hauxe, tokian tokiko garapena bultzatu nahi da onartu duten kontratu honen bidez. Eta hazkuntza pertsonaleko zikloak aurrera jarraitzen du Zibibox sarean, aldaketa baten aurrean emozioa kontrolatzeko hitzaldia izanen da gaur bertan, Arrosadiako Zibiboxean, arratsaldeko 7:00. Eta Errusiako enbaixadoreari harrera egin zion atzo Iruñeko alkateak, Iruñeko errusiar komunitatearen inguruko informazioa elkartrukatu zuten bilera horretan. Kondestableen gaur Leningrado pelikula ikusteko aukera izanen da eta baluarten Marinski Antzoki Orkestra izango da. Eta bestelako kontuekin aurrera jarraituz, Koruña, Kordoba eta Getafeko udalek Iruñeko udalak etxe-arreta zerbitzua publiko bihurtzaren prozedurarekiko interesa agertu dute. Abenduko udal bilkuran onartu zen zerbitzu honen publikotzea. Iruñeko udalak berriz ere martxan jarriko du LGTBI zentroa esleitzeko prozedura, sexu eta genero aniztasuna landuko duen arreta zentroa San Gregorio kalean kokatuko da. Eta ingurumen hezkuntza museoari dagokionez, jasangarritasun gelak gaurkoan gatazka egoerako eremuetatik eratorritako material elektronikoak landuko ditu. Teknologia libre de konflikto kanpaina aurkeztuko du Alboan erakundeko bozeramaile batek. Eta Sanferminetako mailari dagokionez, hainbat gai eztabaidatuko dira, foruen enparantzako kontzertuak birplanteatuko dira eta aurreremu bat proposatuko da besteak beste. Iruña alde batera utzita asteazkenero bezala joan gaitezen lehenik eta behin Eguesibarra aldera,
Familia arretarako zentroaren egitarauaren berri ematen digute udal web orrialdean, tailerrak, hitzaldiak, azoka antolatu dituzte besteak beste eta esan bezala udal web orrialdean informazio guztia eskuragarri daukazue. Eguesi barralde batera utzita joan gaitezen oraingoan Etxauri aldera, kirol kontuekin hasiko gara, izan ere Gerezi Trail bideaurreta Esparatz mendi lasterketa antolatu egin dute 14 kilometroko inguruko mendi lasterketa izanen da apirilaren 29an. Arautegia eta baita izen emateko datak ere udal web orrialdean ikusi ditzakezue. Eta Etxaurirekin aurrera jarraituz, udalaren zerbitzuan hitzak betetzeko lanpostu deialdia egin dute, abenduan egindako azken udal bilkuran onartu zen lanpostu hau. Udalerrietako albisteak alde batera utzita berehala gatoz bueltan eguraldiarekin. Urtarriak 25 asteazkena egunaren hasieran lanbroa eta lainoa sortu dira Iruñerria guztian, zerua hodei gutxirekin egongo da hori bai, goi-hodeien tarteekin tarteka, goizean batez ere, haizea ahul eta aldakor ibiliko da egunaren amaieran hegoaldera aldatuko dena, temperatura pixkat jaitsiko da, 6 gradutara jaitsi eguneko maximak, minimak -3 gradutan mantentzen diren bitartean. Gaur baztan aldean goizean lanbroa eta lainoa sortu dira ere, zerua hodei gutxirekin mantenduko da ordea, haizea ahul eta aldakor ibiliko da, egunaren amaieran hegoaldetik finkatuko da eta temperatura nahiko jaitsiko da, altuenak 3 gradutan kokatuz, baxuenak -4 gradutan mantentzen diren bitartean. Biharko Iruñerrian goizean goizerua hodei gutxirekin agertuko zaigu, eguerdi aldera erdi mailako eta goi mailako hodeiak ugarituz joango dira, arratsaldearen amaieran eta gauean ere zerua oso hodeitsu agertuz. Hego-haizea indartsu eta temperaturan aldaketa handirik ez. 7 eta -3 gradu arteko balioak utziz. Eta bihar baztanaldean goizean goizerua hodei gutxirekin agertuko zaigu, eguerdi aldera ugarituz joango dira hodeiak eta arratsaldearen amaieran eta gauean ere zerua hodeitsu egongo da eta han hemenka euria egin dezake. Hego-haizea indartsu ibiliko da eta temperatura minimoetan ez da aldaketarik emango eta maximoek gora egingo dute. Nafarroari begiratuta gaurkoan eguna hotzetik hasiko dugu eta barnealdean lainoa nagusi. Goiza aurrera joan ahala, zerua oskarbi edo hodei gutxirekin agertuko zaigu eta temperatura maximoak jaitsi egingo dira. Gauean termometroak behera egingo du berriro ere zonalde guztietan eta litekeena da izotza botatzea. Eta hauxe izan dugu gaurkoan magazinaren lehenengo zatia, orain elkarrizketekin aurrera segituz, ipuinak ez gaurkoan, Maria? Gai alaia, behingoz, ezta? Hainbeste kontu eta gero, Amaia Elizagoien, ipuin kontalaria, beste batean ere xaloan eduki genuen, eta gaurkoan ere hemendik pasa da, ipuin bat kontatzeko, asko eskertzen diogu gainera, baina ipuina zein den geroxeago jakingo dugu. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu. Bazkariak asteartetik igandera eta afareak hortziral eta larumatetan ematen ditugu. Oletan dauzkagun sagarrondo propiotatik ekoitzitako sagardoa daukagu. Eta gainera, sitrabesan etortzeko aukera ematen dizugu asteburutan. Labriteko aldapatik. Zato Baldorba sagardotegira. Lacturale. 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 Benetako esnea elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere.
Eta lehen aurreratu dizuegun bezala, gaurkoan ipuinen munduan murgilduko gara gaurko gure gonbidatuaren laguntzaz. Arratsaldeon Amaia Elizagoien. Arratsalde Maria. Eskerrik asko gurekin egoteagatik berriz ere. Bai, zuei. Gainera, egun hauetan nahiko lanpeturik zabiltza, ezta? Nondik zatoz orain korrikan ibili zara, ezta? Ona heltzeko, garaiz heltzeko. Bai, bueno, gabiltza justu gaur bukatu dugu, baina ibili gara Nafarroako liburutegian, poesia areto batean, lanean, Galtzagorrik antolatzen duen poesia areto batean, eta egon gara ikastola ezberdinetako aurrekin, 8 urte inguruko aurrekin, hortik gora, gutxi gora bera, poesia lantzen, hau koropilloak lantzen, eta pixkat, azken aldian atzendutatugun hitz jolas horiekin jostetan, ez, aspaldiko partez, eta, egiarran arras esperientzia polita izan da. Harrera ona eduki duen ekimena izan da? Bai, dudik gabe, azkenean poesiak beti ematen daku beldurra gehiago aurren dako balin bada, baina, aurren poesiak dutena da bihotzaren erritmora daudela egokituak, eta bihotzaren erritmora egokitua dagon oro aurraren dako ona da eta errixagoa xurgatzeko, ez? Orduan, egiarran arras esperientzia positiboa izan da eta aurrak arras konten gelditu dire, bai. Utxunea badugu, arlo horretan ere, poesia kontuetan aurrei begira? Bai, dudik gabe, nik uste dut bere garaian bai izan zuela bun txiki bat, baina handitzetan bai irakaskuntzan eta bai etxean, nabaritzen da kostatzen dela, ez? Pixket poesia nola transmititu aurrei, ze helburukin, pixket beldurra ematen dako handitzetan helduek ere ez dugulako ezagutzen mundu hori sobera. Baina, gero behin murgiltzen zarela, konturatzen zara aurrak segiduan lotzen direla horrei eta hitzekin jostatzen ikasten dutela eta ikasita beti gozatzen dutela. Orduan, nire ustez, probatu beharreko esperientzia bat da eta, pixkanaka materiala lortu eta hastia da dena. Gaur izan da azken saioa, aipatu duzu, ezta? Errepikatuko duzue? Beste zikloren bat hasiko duzue? Beti horrelako tailerrak zikloka baten dire, zukeran bezala, liburutegi ezberdinetan, eta nik uste dut behin hasita beti gero bueltatzen dela eta badagola deialdi gehiago, eta hemendik edo handik seguru abudu ere berriz egonen garela. Gaurkoan zer kontatuko diguzu, Amaia? Zer landuko dugu? Gaur pentsatu dut ekartzea 0-3 urteko aurrendako ipuinak edo literaturan dauden estrategia ezberdinak, aurra hauei hasieratik, txikitatik sustatzeko literatura, ipuinak eta hizkuntza azkenean, ez? Hizkuntzaren joera ezberdinak lantzeko 0-3 urteko aurrekin. Askotan entzuten da txikiegiak direla adintarte horretan, ipuinentzako txikiegiak dira 0-3 adintarteko aurrak? Beti badago mitoi eta beldurroi handitzetan, ez? Eta azkenean, nik pentsatzen dutena eta ikusi dutena pixket bideo hontan abilen denbora tarte hontan da, adin guztietako dela literatura, jaiotzen garen momentutik hiltzen garen momentura arte. Argi dagona da, ezin dela transmititu modu berdinean 3 urteko aur batei edo 89 urteko aur batei. Baina denendako badago kabida eta 0-3 urteko aurren kasuan arras garrantzitsua da nire ustez pixkanaka lantzen hastea bai ipuinak, bai literatura modu simple batean kantuen bidez, jolas sensorialen bitartez, handitzetan nahitu dugun bezala hasierako fase hortan, gure bizitzako fase hortan jasotzen dugu informazio gehien eta azkenean da gelditzen zaiguna gure subkonstiente hortan eta pixkat piso handiena baduenak gero gure etorkizunean, orduan eretako garrantzitsua da bai. Harrera ona izaten dute horrelako kontakizunak egiten dituzunean, harrera ona nabaritzen duzu? Beti badago beldurra eta gehien bat liburuzainen aldetik azkenean, haiek beti nahi dute oberen haien liburutegientzako eta errate dute, honek funtzionatuko du, ez? Beti badaude gatazka horiek. Baina behin hasten garela, nire ustez gurasoak arras gustora sentitzen dire, eta inoiz ez duzu lortzen, edo arras gutxitan, aur guztiek, kontaketa guztiek egotea entzuten aktiboki. Baina nire ustez batzutan pasiboki denboratxo bat pastutare ipuin bat jasotzeko kapazak badire edo momentu bat
merezi du kontaketa horrek, bai. Aipatuko dugu Amaia, hilabetean behin gutxi gora bera gurekin egonen zarela, hemen, ipuin kontaketen munduan murgilduz. Hori da. Eta pixkanaka joango garela adin tarte ezberdinak lantzen, ezta? Gaur hau aukeratu duzu, agian pixkat utxune antzeko zerbait nabaritu duzulako, ez? Badagoela adin tarte honetan 0-3, ez? Bai. Azkenean, bai badago utxune bat, eta nire ustez interesgarria da, gehien bat, 0-3ko gurasoen artean izugarrizko interesa nabaritu dut. Beti deitzen diate edo galdetzen diate, nire umeak 2 urte ditu, 6 puin, edo 6 puin animaliak agertzen ez direnak, hoi ere izaten da, bertze gatazketako bat, ez, barne gatazketako bat. Orduan, nire helburua da etortzen naizen saio guzti hauetan, adin tarte guztiek lantzea, baina, noizbenka ere bai 0-3 urte hoiei, pixket atzenduak dugun hoiei, ere bai erreferentzia egitea eta gurasoi material simplea eta pollita eta erresa ematea, gero haiek etxean inalizateko nik hemen egiten dutena, hori da nire helburua. Beti adin tarte honetan helburua izaten da xumeaz, pentsatzen dutena da, hemen izugarrizko gauzak inez gero, baina gero gurasoak ezin balin badute erreproduzitu ez duela merezi. Ze adin tarte hortan, gehienetan, baina adin tarte hortan bereziki gurasoak dire munduko ipuin kontalaririk onenak eta behar dituztenak aurrek. Orduan, ea lortzen dugun pixkanaka materialoi lotzea eta ekartzea ikusleendako. Gainera, egia da oroitzapen horiek baditugula, ez? Naizta heldu garaian ere, oroitzen gara, ez? Gure amak edo gure aitak edo aitona amonak edo familiako norbaitek zortea auki dugunok behintzat, ez? Oroitzen ditugu momentutxo horiek ipuinaren kontaketan, ez? Bai, eta gero, haunditzek jakingo dute eta barneratuta izango dute, baina ez dutenendako ere komentatzea azkenean guraso guztiei naiz eta ez izan zuria interpretazioa edo irakurketa haur batek beti eskertuko datzula eta beti nire ustez inbarra dela saiakera hori eta euskaldun berriak diren horiek ere euskeraz naizta kostatu eta akatsakin inbarra dutela ze haien aurrek eskertuko dute eta haien aurrek inoiz ez diete errango hau gaizki dago, hau ongi dago, aurrendako beti egonen da ongi gurasoek egiten duten hori. Orduan, animatu eta zait, pixkat. Bai, eskerrik asko gomendio horregatik ere. Eta konta iguzu gaurkoan, ze ipuin ekarri diguzun? Bale, karri datzuten ipuina Estrella Ortizena da. Eta, gustatzen zait pila bat ipuina hau ze adintarte honetan haunditzetan badugu joera liburu bat hartu eta liburu bat eskutan edukite ipuina kontatzeko, ez? Orduan, gaur ekarri dudan ipuina izanen zen pixkat erakusketa bat, non haunditzetan liburu bat ez den behar eta bertze edozein material ibiltzen altugun ipuina kontatzeko, eta gaurko materiala eskua izango da. Orduan, denek badugu esku bat, edo gehieneko ederen bai, eta bertzela ondokoari eskatzen diogu. Eta orduan, nire ustez da modu bat ukimena lantzeko, zentzuak lantzeko, aurrak bere korputzaren kontzientzia hartzeko, eta aita edo amarekin momentu pollitoi pasatzeko, ez? Eta konexio egoteko eta ikasteko. Ipuin batetaz, ipuin guztietaz ikasten alda eta ipuin hontaz nire ustez haunditz ikasten aldelako. 0-3 urtei zuzendutako, 0-3 adintarteari zuzendutako ipuina, orduan, ikusten da atzetik badagoela lanketa sakon bat, ez? Eta ez duzula ala nola aukeratzen, ez da? Ez, nik aurrezkuntza goi maila ikasi nuen, eta, egiarran horrik ikasi nuen ze garrantzitsua den adintarte hau, eta ze garrantzitsua den adintarte honei eta adintarte honetan ez hitzaile naiz guraso bezala dauden hoiei behar duten garrantzia ematea, ze adintarte hau super garrantzitsua da aurrarendako eta pila bat gauz barneratzen ditu. Orduan, nik uste dut horrek merezi duela sakontasun bat eta gu pixkat espezialista garenak edo lanketa bat iten dugunek ere bai, hartzea denbora bat errateko ze material, non dago material hori, behar balin bada sortu, eta denborakin ere bai ekarriko dut nik sortutako materialak, baina gaur ipuina hau Estrella Ortizena ekartzen dut oso pollita delako nire ustez. Oso ongi, guazen pixkat platoa zure modura jartzera, eta segundu batzuk barru hemen izango dugu Amaia Elizagoien ipuin kontaketetan, ezta? Bai, oso ongi.
Aristigain kanpina Zunbilan. Kalitatezko jakiez gozatzeko 100 lagunendako tokia duen jatetxea. Kanpoaldeko terrazan otordu eder bat ere egin daiteke. Pintxoak, bokatak, razioak, plater kombinatuak, menua eta karta aukeran. Mobil homak, bungalobak, jolas parkea. Zunbilan Aristigain kanpina. Informa zaite www.kanpinaristigain.com web orrian. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donestebe. Egun batean, umetxo baten eskuan, 5 anai-arreba bizi ziren. 1, 2, 3, 4 eta 5. Hau, atera denek txikia. Txikiena zen. Eta beti zebilen pozik alde batetik bestera saltoka. Hau, atera denek. Argiena zen, eta beti dena zekien. Norbaitek zeruaren kolorea galdetuz gero, nik dakit, erantzuten zuen beti alai. Urdina da zerua. Eta hau altuena zen. Eta izarrak ukitzerainoko saltoak egin eta zeruan barna ibiltzen zen bueltaka. Eta hau, maitagarriena zen. Eta edozein ikusten zuela ere, beti musuak ematen ibiltzen zen. Eta laztanak ematen. Baina hau, atera denek hau. Hau, indartsuena zen. Eta badakizu ezer egiten zuen bere anai-arrebekin? Txikiena, atera denak txikiena. Txikiena ikusten zuenean, jo egiten zuen. Jo. Eta hemen, argiena ikusten zuenean ere, badakizu ezer egiten zuen, bere gana hurbildu eta jo. Eta altuena ikusten zuenean ere, atera denak altuena, bere gana hurbildu eta jo egiten zuen. Jo. Eta maitagarriena ikusten zuenean ere, bere gana hurbildu eta jo egiten zuen. Jo. Eta horregatik, egun batean, bere aitatxo, bere gana hurbildu eta esan zion, indartxu, zergatik jotzen dituzu zure anai-arrebak? Nahi dudalako. Jo beharrean, ongi zaindu eta maitatuz gero, behar duzunean, hor egongo dira. Eta orduan, indartsuena pentsatzen hasi zen. Eta hortik aurrera, txikiena ikusten zuenero, badakizu ezer egiten zuen, bere gana hurbildu eta musutxo bat ematen zion. Ea denak musutxo bat. Eta hemen, argiena ikusten zuenean ere, bere gana hurbildu eta musutxo bat ematen zion. Eta altuena ikustean ere, bere gana hurbildu eta
musutxo bat ematen zion. Eta maitagarriena ikusten zuenean ere, beregan hurbildu. Eta musu pila bat ematen zizkion, emaio zuen musu. Eta horrela, negua iristean eta indartsuenak hotza zeukanean, bere lau anai arrebek besarkatu egin zioten. Eta hala bazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxetako plazan. Eta hoxe izan dugu dena gaurkoz, mila esker Maria eta arratsalde ona izan. Baita zuk ere, Larraitz, Eskerrik asko. eta bihar ere hemen txegongo gara, ezta? Hori da. Ja, usteguna dagoeneko. Bai. Oso, bihar arte. Agur. Eta zuei ere eskerrik asko hortxe egoteagatik eta bihar arte. Agur. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu. Bazkariak asteartetik igandera eta afareak hortziral eta larunbatetan ematen ditugu. Hoietan dauzkagun sagarrondo propioetatik ekoitzitako sagardoa daukagu. Eta gainera, zitrabesan etortzeko aukera ematen dizugu asteburutan. Labriteko aldapatik. Zato Baldorba sagardotegira. Lacturale. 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 Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. Aristigain kanpina Zunbilan. Kalitatezko jakiez gozatzeko 100 lagunendako tokia duen jatetxea. Kanpoaldeko terrazan otordu eder bat ere egin daiteke. Pintxoak, bokatak, razioak, plater kombinatuak, menua eta karta aukeran. Mobil homak, bungalobak, jolas parkea. Zunbilan Aristigain kanpina. Informa zaite www.kanpinaristigain.com web orrian. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko zuak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donestebe. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere.